zen lakrituneko emakumik aber sortuko algenu, egun ontako ez da, emakume jaialdi izaten eguneako emakumin antzerkitxo. Hor, izan zen, abiatu. Hori da, eta azinen abiapuntu horretik emakumie aldarrikipen batzuk ematen, eta 15 urteetan berdinin segi dugu, eta ikuste dugu, nahiz da gauzu guztiatzen urtu izan behinikene, bide luze bat da. Bukantzeki abantzestia, ja amaitu dugu, baina lan hortan segita segiko dut. Hortik asko da, Bueno, beste bi obrare badazko baitareak segitzeko, eta horiek ikustu dira nahi egin zituenak, emakumia nahi egin zituenak, hau, amaien eman dugu, baina hor geztu esan nahi, beste antzerki emanaldiki, bezerri biltzeko pres gaudela. Emakumin alde. Eta hasiek behar emateko, alegile, 15 urte irutu zitzaiko, nahikoa bezala, antzerki bezala greban egoteko, hasiera eman ginen lekun bukain nahi izan du. Ez fizikoki leku berdini, baina bai jaialdi egun horietako bat. Bonitele bezala, eta gure aldarrikapena teatralki hor gerako. Baina ideak esaten bezala, gora emakume borroka. Gora emakume